baino helburu berdina daukagu biek, independentziarena. Urte asko daramagu Kataluniak eta Euskal Herriak elkarri begira. Askatasunerako ibilbide honetan elkarrengandik ikasi nahian. Horrek bi herri hauen arteko konplizitate eta begirune handia sortu du. Eta horren erakusgarri da gu gaur hemen izatea gizakatea osatzen. Azerro beto ekitaldi honi hasiera emateko bertxetan baino. Eman dizaiogun ongi etorria Beñat Gaztelumendi bertxolariari. Guk badaukagu gure hizkuntza, badegu gure kultura, herri bat josi nahi genukena, amesten degun modura. Legeak lege, esiak esi, eta loturak lotura. Orain arteko estatu eredu zarkitua agortu da. Herriak izan behar du eta herriak nahi duen ura. Herriak nahi duen ura. Euskal Herria eta Katalunia ez daude horren aparte. Munduarentzat askatasun nahi baten ahotsa dakarte. 11 plaza bete ditugu elkartasuna bitarte. Heldu elkarri eskutik eta hartu historian parte. Katea sortu beharko dugu, kateak apurtu arte. Kateak apurtu arte. Ja, independentzia, independentzia. Jarraian, hitz batzuk egingo ditu Montse Koder, Donostian bizi diren Katalunia komunitatearen izenean. Peor, bueno, hombre. Markatu. Bi herri, Katalunia eta Euskal Herria. Bi hizkuntza, euskara eta katalana. Amets bakarra, askatuzuna. Dos països, Euskal Herria i Catalunya. Dues llengües, el català i l'euskera. I un somni, la llibertat. Gora Euskal Herria escatuta! Vista Catalunya lliure! Vista! Giza kate erraldoi batek zeharkatuko du Katalunia guztia, puntatik puntara. Gaina horretaz gain, Katalunian egiteaz gain, beste munduko hainbat tokietan ere gizakatea osatzen ari dira, katalanekin bat eginez. Oraingo, dakiguna aldik, 120 hiriburutatik gora dira, horrelako ekimenak egiten ari direnak, eta gaurkoak guk ere hemen, beste hiriburutan bezala, Euskal Herriko beste hiriburutan bezala, egin direnak. Eta, bueno, pixkat, ekimen hau hobeto azaltzeko, eta prozesua uzertan den azaltzeko, Via Catalana antolatzen ari diren Asamblea Nacional Catalanako bi ordezkari dauzkagu hemen, honen berri emateko. Beraiek, Pere Pujés eta Ruse Loire dira. Arrantzalde on. En nom de l'Assemblea Nacional Catalana us faig arribar la nostra salutació i el nostre agraïment al suport que representen la celebració
de 5 cadenes humanes a les ciutats de Gasteiz, Bilbao, Iruña, Donostia i Hendaia. Aquestes 5 cadenes se sumen al centenar llarg d'altres cadenes semblants que s'estan fent aquestes darreres setmanes arreu del món. Aquestes més de 100 cadenes són el precedent perfecte de la gran cadena humana que unirà els extrems nord i sud de Catalunya el proper 11 de setembre. Aquesta cadena de més de 400 quilòmetres representa l'inici de la via catalana cap a la independència, que ens ha de dur no més tard del 14 de setembre de 2014 a la celebració d'un referèndum d'autodeterminació on els catalans decidirem, no ho dubteu, la constitució del proper estat lliure d'Europa, la República Catalana. Moltes gràcies pel vostre suport, per la vostra solidaritat i accepteu la nostra invitació a seguir el nostre camí. Visca Catalunya lliure! Visca! Gora Euskal Herria Escatutá! Gora! Pregunto, ¿alguien quiere que lo diga en español o lo dice? Un ens n'anem, nos vamos, nosotros nos vamos, vosotros vendréis con nosotros. Gain, gure lagun katalanek bezala, euskal herritarrok ere aski izan nahi dugu. Ez dugu inoren menpe bizi nahi. Guk gure bidea egin behar dugu, gure urratsak eman behar ditugu, eta hortan behar dugu, gure urratsak ematen. Baita independentistak, sareko kideak eta zuek guztiak ere bai. Baina urratxa bai buruz, sakonago hitz egiteko, gurekin daukagu nola ez, Txutxi Arizpagarreta, independentistak sareko kidea. Aurrera! Gracias por la vostra presencia. Eskerrik asko Rusen eta Perari, Mediterraneotik independentzia usainez betetako aizea ekartzeagatik Kantauri itsaso bazter honetaraino. Independentzia garaia dira. Atzo ezinezkoa zena, gaur posible ikusten da. Etorkizuna eta independentzia gero eta lotuago daude. Katalunia, esan dute, Katalunia martxan jarri da. Bila Katalana kapa la independentzia. Katalunia badoa. Gehiengo zabalak, gehiengo oso zabalak, erabalaki du Katalinean. Independentzia dela aukerarik hoberena. Eta hemen ere asko gara. Gehiago, gero eta gehiago gara, argi ikusten dugunok, Euskal Herriaren zat ere, independentzia dela etorkizuna, independentzia dela aukerarik hoberena. Eta horrezigatik, arreta handiz, jarraitzen dugu Kataluniako prozesu independentista. Bai, Kataluniari begira daude, naiz eta prozesu politiko bakotxaren ezaugarriak, desberdinak izan, bereziak izan, baina ara begira geude, egiten ari diren bidetik asko ikasi ahal dugulako, geuk ere, geure independentziari begira egin beharko dugun ibilbiderako. Baina geure bidea, geuk egin beharko dugu, az gaitezen badaz, geure bidaia prestatzen, az gaitezen independentzia lantzen, independentzia sakontzen, gehiengo independentista metatzen, independentista sarea edatzen. Gauk egin beharko dugu gaude bidea, badugu zer egin, hemen herri bat martxan behar da.
Olako apostu politikoen aurrean herri bat martxan behar da. Herriak gidatu behar ditu bidai horiek. Eta hemen ere, herria martxan jarri behar dugu. Beraz, badugu zer egin. Ekin lanari, animo eta aurrera. Euskal Herria eta Katalunia elkarri begira daudela. Bai, Katalunia eta Euskal Herria urte asko daramate elkarri begira. Elkarrengatik ikasi nahian. Eta bide horretan sortu da bi herrien arteko begirunea. Elkartasuna eta konplizitatea ere. Orain, heldu da momentoa guzti hori aprobetxatzeko eta elkarlana burutzeko ere. Guzti horretan baliatzeko indarra bildu eta elkarlana garatzeko bi herrien onurarako. Datorren asteazkenean ospatuka da aurtengo diada. Eta Katalunia osoa zeharkatuko duen gizakate erraldoia urraz berria izango da independentziaren bidean. Data oso garrantzitsuaren aurrean gaude. Eta momentu oso egokia euskal independentistok herri katalanerikiko sentimentua agertzeko. Eta Kataluniaren prozesu independentistarekin argi eta garbi bat egiteko. Eta hori garbi adierazteko. Gaur hemen egiten garena, egiten ari garena, egin behar zen. Ordua zen ja haun egiteko. Ze asko eta asko egon gara, ja behar hori sentitzen, agertzeko gure elkartasuna Kataluniari. Hau egin behar zen, eta aurrerantzean ere, prer gaude, holako gauza egiteko, bat egiteko, eta gure elkartasuna eta laguntza eskaintzeko. Gaur hemen, gaur elkartasuna eta konplizitatea eskaintzen diogu Kataluniar herriari. Eta diada egunean ere, Euskal Herritik, milaka eta milaka independentistek lusatuko ditugu gure eskuak beraienak ikutu arte. Eta egun horretan ere, hemendik han egongo gara, hemendik lusatuko ditugu eskuak, eta gu ere han izango gara, Via Catalana cap a la independencia, askatasunaren gizakatean. Han egongo gara. Aspaldikasi zuen herri honek ekaitz gogornaren azpian ere bai dantzatzen eta kantatzen. Guk gure bidearekin jarraitu behar dugu beraz. Eta kantu zarrak dioen bezala, baina guztiok batera saiatu ura botatzera. Usteltzen hasia dagoeta laister eroriko da. Ik bultza gogor hortikan eta bultzanik hemendikan. Ikusiko den, nola, laizzer, eroriko da. Gurek egitugu, Leire Berasaluze, Lain taldeko abeslaria, eta Iker, Lauroba taldeko abeslaria ere bai. Beraiekin batera, amaitu ezagun ekitaldi hau, Leistaka kantatuaz. Mai no podem caminar.
Zorionak denei. Eta, bueno, horraztea, dia da hori, asteazkenan izango dela Katalunian, eta, bueno, Euskal Ordezkaritza bat ere bertaratuko dela, independentistak sareko kideak ere bertan izango direla, eta autobusak antolatzen ari gara da bertara joateko. Eta, izen ematea zabalik dago, nahiko bazen dute autobusan apuntatu, eta bertatik bertara dia egunean gezatuko dena bizitzeko presa zaudete, ba, bueno, daukazute hemen atzeko maian, atrupen atzeko mai badago bertan, eta hor izen emateko aukera daukazue. Eta esan dagoa, bia mi esker, etortzea batik, eta aurren arte. Yeah, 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 yeah.
gaitu. Que fa, o pan barribi.